Hauxe musika ona, bat, bi, hiru. Rock, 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 etxean beti rock. Rock, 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 kalean beti rock. Rock, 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 gogotxan ere rock. Rock, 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 leku guztietan rock. Musika dina eredu sozia, ala eta bizia, nire bizitza guztia da rock. Ala jainkoa, hau zalaparta. Egunon denoi, eguraldi honekin musika primeran entzuten da. Aizu, mesedez! Ia, marcha, musika beroiatua benetan. Aizu, azola zaizu! Ia, marcha, bat, bi, hiru. Azola zaizu bajuako jartzea! Ai, mesedez, ez naizela gora. Batzuk urte ondotxa beraien txet bakarrik dela zer egin dezake orain. Baino txiki bat atxeaz legoke gaizki. Kontuz Florentzia, ura oso txara orain. Bai, poliki sartuko naiz. Oraturik ez dago betza, bare dago. Bai, baina ni badaezpada flotadore hartu dut. Bale, lan guztia guretza. Badaki zer egin, bale bat hartuko du. Plas! Ai, hile egingo nauzu edorre. Jaja, epela dago. Gelditzeko bano ertxetik. Zer, baina ez dago hemen lasai agotoriko joan kartazak.